jarri nahi dezu, hemen? Bertan. Aurkeztu pertsonaia. Pertsonaia, zer pertsonaia? Aritz, etxiko ez mesedez? Nauteikak pertsonaia? Gure entzuteko prest? Bai. Gu, bigarren mailako ikasleak gara. Zuegana etorri gara gure pertsonaia aurkeztera. Ea asmatzen ditugu zeuden. Adi egon beraz. Einau eta Ainara eta Iñakik azalduko dizuet. Lesakako inauterietan agertzen dira pertsonaia hauek. Gizon hauek gorputzean zapuzko telaz estalita dute gorputza. Gorputzaren azpian lasto ugari eramaten dute. Zati batez dute estalita aurpegia, eta begian eta arroan zuloak egiten dizkiote. Eta musika baina ematen dute esuna. Herriko kale guztiak korritzen dituzte, honela mailuen laguntza izaten dute. Hauek kolorezko tela zatitxo ez izaten dute estalita gorputza. Gaueko amaretan ditzen dira herriko enbatetan. Momentu honetan, herriko enbatan estalitikoek gainera dira sana. Zakuetatik ere dira egiten. Bere zaputila batzen dituzte lastrazatu duzitako dira. Unean kopien estimira lastrazko duzitako. Hauen zunandaren esango azerrepeta zeiden gure pertsonaia. Palma. Ea, Raúl? Nor? Joaldunak dira? Iraiz. Katxingorria. Ez. Ane? Zapuza da. Oso ondo asmatu duzue, hemen aurrengo arte apu. Eta herriko umezera ditu dute. Tira eta kostatu? Eta joatekatu beharko dira. Oso ondo, Zaro txikia da dugu? Zer ondo? Ainarak esan dio polizia. Bai, Xabi? Daniel. Neon. Lagun bat. Eta lapikatu maiakoa. Eta asma. Ventaja zeupen, Xabi. Baina, Vale, a ver, segi. Zue segi lanen, Bida zer, nortzuk etorrez ezkidu. Ezagutzen ditugu ezta? Zeinen gelakoa dira. Andereño Garbineren gelakoa. A ver, eserita jarri. Ea zer, zertan etorri ezta? Zerbait eskatzea, zerbait esatea, dakigu. A ver, egun onga. Nor hasiko da? Zu hasiko zera, venga. Kaixo, bigarren mailako ikaslea gara. Gure pertsonaia alkatea etorri gara. Ea asmatzen dituzten beraz, adi egon beraz, hauek izango dute. Lesakako inauteretan agertzen dira pertsonaia. Zazpietan kaleratzen dira 20-25 guztiak. Gizon hauek gorputza zapuzko dela ziteztan. Zapugaren barruan lasto ugari dira. Aurpegian zapia, begi eta oaren parean zuloak egiten dizkiote. Musika bana daramate eskuan. Kalez joaten dira honela, mailuen laguntza izaten dute. Horiek koloriezko tela zatitxo ez dute gorputza estalita. Gaueko 10:00 heltzen dira enparantzara eta neskoetan gainera egiten salto eta zakoetatik tira egiten diete kaskoaz banandu.
hauetzen ondoren jakingo zenik eta zainen gure pertsonaia.